Badakizu zein den hemengo turismo eslogana? Notre Aison. Egia bada, kartografiaren arabera, etengabe aurkitzen direla barruti berriak unibertsoan. Barneratu zaitez berriz nire unibertsoko landetan, eta zatoz ona landetara. Emakume bat aurkituko duzu hondartzan. En fan a Notre Saison, nauzu, maybe. Gutunontziaren aurrean, zalantza egin eta azkenean ez dut eskutitza bota. Iguina eman didate lirismo txatxuak, sasi santaren poseak, adorazioaren enpaguak, errealitate laua balio simboliko zornitzeko bizioak, izjoko merkeek. Nola ahaztu zait mugak zeharkatzen dituzten igerilari zoroen korpuak batzuetan ez direla agertzen. Nire ahuldale malatzak faltzutu egiten du nire borondatea. Baina zein da nire benetako nahia? Zergatik bestela gutuneko erretolika? Zeinek izan behar du nire ordainsaria? Lotzak ala damuak? Erre egin dut gutuna. Ez kopiatu baino lehen neure tintaren madarikazioak mendean nauka.